etorkizuna... Je ne sais pas ce que ça va être. Ouf, etorkizuna. Ez de, mentxatu, ez dakit. Nire etorkizuna. Mi futuro ez daki. Jo, ba, etorkizunakin askotan, egoten naiz pentsatzen. Lo he visto peor, ahora lo veo mejor, Nola ikusten da nire etorkizuna? Momentuz, ba, lanean, ez da? Nik etorkizuna, bueno, gogokin eta erabeikorren ikustet, bintzat. I think I see it very bright. I think it's one of the things that I'm quite excited about. Gustatuko litzaidake kanpoan egotea urte batzuk. Yo no pienso mucho en el futuro. Yo el día a día. Mendigo 30 urte eta uno. Gauzak ikusita gaur egun, pues sartzen aigea, ez? Gero ta jende gazteagoa pues ez dago ta baina ondo, o sea, ikusiko da, ez? Puf, ez dakit, baina ona izatea zuet. Bizien una goera hobetzen joeten da hobetzen junda azkeneko urte hauetan da, nik uste dut etorkizuna bintzat esperantza gehiagokin ikusten dugu. Ba, hemendik urte batzutara, ba, bueno, nahiko nuke agian ba, beste gauza batzuetan ere ba, lagundu edo beste proiektuetan parte hartu, ba, orain denborarik ez dut, familia eta lanaren artean. Suppose, for example, we take the year 2036. Of course, I'll be much older, 20 years older. But I think the future here will be incredibly different technologically, culturally, and in many other ways. Nire atxe berrota martzazke eta etzei gamendik amar urtea nola egon goien, pentsa zagu gamendik iru dut amar urtea. Atxe namura gerrero batzuk izaten, igual? Pentsatzia bakarrik pertsona baten etorkizuna uste dut ez dela justua. Pentsatu behar dugu biti gizarte honek ze etorkizun daukan.